Omishima, dako izena okerrez banau, ze gaur bertan urten dut Shikoku uhartetik eta nau Honshurako bidian. Lehenengo hilabete egin hemen Hokkaidon, dala bigarren handixena. Japonia da ezaguna, Hokkaido bereziki elurrautzatik, lau bat metroko elurtiak botatzen ditu. Ni oin urrengo astetik aurrera Osakan egongo naiz 3 bat astez, ekin etorri arte. Fuji ingurura eta bai joango gara, Fuji mendi ezaguna. Apa Maior, ze moduz? Kaixo, neko ondo zeu? Ondo gabetzen mendi be. Japoniako zeu hartetan zauz, momentu honetan? Ontxe behitu justo, Omishima, dako izena okerrez banau, ze gaur bertan urten dut Shikoku uhartetik eta nau Honshurako bidian. De hecho, hemen atzian ikusten da zubi hontan, hori da Shimaname Kaido bidia, bastante zauna, lotzen dituna Shikoku eta Honshu erlak. Eta hori nau hor tartian, bost bat irla txiki dauz, horreiako baten. Horrek uharte nagusixak ez dira, baina 4 uharte nagusixak Japoniak dakonak, ezagutu dituzu ja, honezkero? Danetatik pasau naiz, bai, handixena da Honshu, baina Honshu egingo zinot bakarrik zeharkatu. Bakarrik, Luziena da, handixena da, eta hori zeharkatu inot. Lehenengo hilabete egin hemen Hokkaidon, dala bigarren handixena, eta hirugarrena, gero beste 2 hilabete egin ditun Kyushun, hori izango litzakela 3. irla nagusisa, eta azkena Shikoku, ontxe urten naizen, gaur goizera arte egon naizen irla hori. Izan be, otzailetik zauz, Japonian, zer kairuan zaut? Garbi neukan gura nebela olako viaje, edo apur bat nire zona konfort hortatik urten, eta urtarrilan tesisa bukatu nuen, doktorotza tesisa aurkeztu nuen, eta esanen, hori da momentua, ja aurretik neukan buruan, Eta justo Japonia, apur bat aboleo. Osea, ez aboleo, baina working holiday biza batekin nau, eta Espainiar estatua dako 5 herrialdekin, Australia, Zelanda Berria, Kanada, Japonia eta Korea, oin gutxi sartu dela okerrez banau. Eta hori, baina jakin ebenean otzaia inguruan, urtarrilan defendiuko nebela, eta otzaia inguruan mobiko nintzala, bezanean, negua harrapokot eta eskiaikia gure, orduan jasan Kanada edo Japon. Eta hona etorri naiz. Ez da izan orduan Japoniakiko jakinmin berezirik dakotzulako? Ez, bai neukan gogua herrialde hau ezauketako, baina herrialde pila bat dauz nire lista hortan, ezauketia gureten lista hortan. Orduan, ez bereziki, baina guai, oso gomendagarria. Oingoz, ezautu ahal izan duzunagatik, zelako herrialdia gala esango zeke? Lasaixa, egizani, ondiok enaizela sartu jale hortan, tipo hiri handikara enaiz fan, Sapporo handixa zen, eta hor bauen mobidatxua, baina, karo, ni geixo landa ere mutan mobiu nahi, zoinatzen aldi zen, nire hemen oian denporian zati handixenia. Orduan, alde hortatik lasaixa eta oso berdia, oso guai, oso polita. Eta gero gentia baita lasaixa, irekisa, jatorra, flipau egin daue atzerritar bat ikustian, hau da, ni ikustian furgonetatxo batetik urteten Sapporoko matrikula duna herrialdean beste puntan da, zeiken duzu hemen da, eta dana gerturaketan dira askok zeo pariketan da, urbotia da igual edo abaniko bat, baina bai, japoniarrak bereziki jatorrak eta jente duna. Sapporo aipatu duzu Maior, izan be, lehenengo hilabetia okerrez banau, eskixak aipatu dituzu leku aproposa, eskiaitekoan. Bai, pasada bat, eskiatzaile horon ametza. Japonia da ezaguna, Hokkaido bereziki elurrautzatik, 4 bat metroko elurtiak botatzen ditu. Justo nia jaunintzanean kriston elurtiak botatzen Sapporo irixan. Eta hori, nik lurra hartu neben Txitosa aireportuan dagoela Sapporotik gertu, eta lehenengo hilabetia egin neben Sapporo biziken. Sapporo izan zen apuran nire kanpo base edo esaten dana, ez? Eta gero mobiu nintzen, Hokkaidoko puntu desberdinetara, eskiailera. Eta hori, hemen sortzen da fenomeno bat, Japoniako itxasoko korrontiak, eta gero Hokkaido zela iparralderen dauen, hango Siberiatik oso gertu, ordan Siberiako haizeotzakin,
bi fenomeno horrekin, hoxe, elurte txarronen jausten dira. Eta jausten dan momentuan dagoelako elurrautz bat zapaldu barikua, da pasada bat. Ez du gozen ondiok, baina furgonetan zabitz, batetik bestera, furgonetatxo baten. Hori da, Sapporo neben lehenengo hilabetea eta aprobetxau neben batetik eskieteko ahalik da geixen. Eta gero bertan egin behar nituen papeloak eta egiteko. Eta eraberian furgonetatxo bat erosi neben eta ondorengo viaje osua bertan nabiliten. Landa eremuan egon zarela aipatu duzu, nekazaritza arluatabe gertutik zauketan, hainbat familixatan, konta iguzu apur bat? Bai, Hokkaidotik Honsura pasau nintzen iparraldera, eta zeharkatu nuen dana Kyushura jau arte. Baina enek izen nora jau nintzen, hasi nintzen Honsurutik berutz baten, sin mas. Eta hor noiala ikusten nuen, hori, landa eremu hori, pila bat ez be mendebaldeko kostaldean. Eta hori dana berdia, lasaixat, esaten nuen, eske gurot hau, hau gurot ez autu. Eta horri neben bakarrik kotxe zeharkatu. Eta gero Kyoto ninen paradatxo bat, eta han ez autu neben tipo baten bitartez, honek programa baten inguruan inostan berba, eta programa horren bitartez, egon naiz lau familia ezberdinetan, oso ezberdinak, bata bestiarekiko, egon nintzen lehenengo bikote zar baten, etxe baserri baten hola, gehixen bat hor zen, Andriak konpainia gura ebelako, nik uste hor lan asko iken egin. Beak inte batzera baten nintzen, baina eraberian barriketa negoten ginen, bestia. Gero egon nintzen, zeiko familia baten, bikote bat eta lau ume, eta gero beste bi bikote ezberdinekin baita, bat hirugarren hasian horrek eukain bi hauntz eta gero iopia bat, eta orduan horrekin. Hor lanian, lagunketan eure egunerokotasunean. Eta azkenengo izan da arroz zorotan. Eta bai neukan gogu arroz mundu ezauketako ezkenben paisajia hori da. Oso esperientzia politiak izan dira. Japoniako landa eremuan, imaginatiot inglesez ez ebila jakingo, zuk japonieraz, edo komunikazioa zela izan da? Eske hor beranetik egon da. Adibidez, hirugarren familian, hor bikote bazan bebai, eta hor emakumea Kalifornian jaixua zen, ordan horrek inglesez oso ondaikenaren, ordan horrekin inglesez, eta gizonakin, zela bai. Zero, ez errekin inglesez. Eta, karo, ni behar ondio japonieraz, eta ondiope ez dakit, baina, bueno, azkenengo etxian adiez bastante gehiago interesa nahi zeurak lagundu injoztai bastante ikasten, eta bueno, hortxe nabil, zela bait suelto batzukin, diskurso txomatzuk ikasita egunerokotasunekoak, eta gero euren ingles eskaxakin, eta nire japonera eskaxakin, zeo zeiten du bat. Zenean komunikaitea, lortzen du modu batera edo bestera. Oso ondo, Maior, esan dugu otzai ingurutik zabitzela Japonia inguruan, laizter gainera aizpia, doia bizitan. Bai, hilabete barru, etorriko da, hori da. Eta ze asmoak otzu, Beak lurra hartuko hau Osakan, eta ni oin urrengo astetik aurrera Osakan egongo naiz 3 bat astez, ekin etorri arte. Orduan Osakan juntauko gara, eta ingu fango gara Osakatik Kyoto behonduan dau, Kyoto Nara ikusiko ditu, eta gero fango gara Japoniako Alpetara, Alpiak edo deritzen horreitara, diala Gifu eta Nagano prefekturatan dauzen mendixak, azkenian hemen udia oso berua omen da. Oingoz oso ondo, giro oso nago, baina udia itxuria oso berua eta oso umela, bastante jasangaitza. Orda mendi inguruan bentzete arnaz apur bat hartzeko. Eta gero menditako egun horrik akabostian, Fuji ingurura eta baita fango gara, Fuji mendi ezaguna, eta hortik ja Tokion bukatuko, eta beak Tokiotik dako egaldixa, bueltakoa. Eta nik ez dut askoz gehiago tardauko, beste hemengo papeleotxo batzuk itxi, eta neube ja segidan horrentztango naiz. Oso ondo, Maior, segi, aprobetxaiten, buelta hau bitartian, eta ondo segi, eskerrik asko guri atiak zabalketeatik. Bai, eskerrik asko zuei, arigato. Ondo segi, gero arte. Aio.